Aste honetako poliedroa, nola ez, oso baldintzatuta egongo da David Fernandezen heriotzagatik. Dakizuenez, Laudioko herritar hau, zendu zen larrialdietan, arreta medikurik jaso gabe. Bai, erizainen arreta, baina ez mediku baten arreta jasota. Ondorioz, berriro ere, osasun publikoaren egoera, mahai gainean dago, gizartearen ahotan dago, eta horregatik Iñaki Morenorekin mintzatu gara. Iñaki Moreno aspaldi da erizaina Laudioko ambulatorioan, eta berak bizitakoa gurekin partekatu du, bai bere eskarmentua zein bere hausnarketak. Horregatik, ongitorriak poliedrora. Esan bezala, gaur Iñaki Morenorekin mintzatuko gara. Iñakik, sekulako eskarmentua dauka Laudioko ambulatorioan, han lan egin du urte luzez, eta lan egiten du erizain lanetan, eta lehenengo galdera hori da, zenbat urte eman dituzu Laudioko ambulatorioan? Egia esan da, urteak bainoago esango nuke mendeak, urte asko dirata. Ena izatxo goxekoa, ikusten den modun, baina hain zuzen ere, eta nira itxuliz, 1983an, hasi nintzen Laudioko ambulategian ale egiten, justo egurte horretan txea maitu non karrera, eta hasi nintzen ordezkapenak egiten, Laudioko ambulategian, hasiera baten Laudioko larrialdi zerbitzuan, hain zuzen ere, eta gero behin-behineko kontratu batzuk izan ditun, eta hortik, 1985an, lehengo kontratu desentea egin zidaten, garai hartan deitzen ziren kontratu de obra, horietako bat, izun zen ere jubilazio bat hasi nintzen kubritzen, eta hortik ja gaur arte segidan, ezta? Gero 1982an atera nun Gurutxeta ospitaleko plaza bat, joan nintzen Gurutxeta ospitalera lan egitera, honego nintzen gitxe gora bat urte terdiz, eta gero berriro Laudiora bueltan. Galditu nitun, osasun zetrodako atera zituzten oposaketak, eta ja lortu nun Laudioko ambulategian lanpostu bat. Eta gitxe gora bera 32-33 urte gehiago dara matxat, bigarren epe honetan, eta hemen txegaude. Eta galdera bat, agian oso gainetik, gidoian ez dagoena, baina galtuko egingo dizudana. Urte luze hauetan, suposatzen dut ikusi duzula bilakaera bat, ambulatorioan, Laudioko ambulatorioan, zein fase historikoan esango zenuke gaudela orain? Ez dakit, fase historikoa, ez dakit, bilakaera, bizitzaren arlo guztietan gertatzen da, ez da? Gertatzen dena batxutan bilakaera gertatzen dela, eta ez garela konturatzen, ez da? Pausuak oso motela diralako, baina nire ustez bigarren fase baten gaude, eta ez da lehenengoa baino hobeagoa. Zentzu honetan, ari gara galtzen, hasiera baten geneukan espiritua, hasiera baten geneukan arima, gurean gugunbia 1982 eta 1982an, Laudioko osasun zentrora lanera etorri ginenean, etorri giren langile multzo handi bat, deno batera, 30en bueltan ibiltzen ginenoak, bageneukan ilusio bat, bageneukan buruan lan egiteko beste modu berritzaile bat, hain zuzen ere, garai hartan nahi genuena bazen osasun publikoa, osasun etxez-etxeko lana garatzea, osasun komunitaria garatzea, medikuntza preventiboa garatzea, eta guzti hori nire ustez erdizka lortu dugu. Urtea pasa egin dira, eta ez dakit, denboraren poderioz uste dut hasierako amets horiek, hasierako berriztasun horiek ez dugula inodirira lortu. Gaur egun, nire ustez, atxeratze fase prozesu baten murgilduta gaude argi eta garbi. Nire ustez, egoera
askoz latxagoa da, askoz larriagoa da, zentsu horretan. Eta, bueno, agian horren isla da, ostiralean Laudion gertatutakoa, ez? Pertsona bat hil izana larrialdi zerbitzuetan, eta medikurik ez egotea. Galdera da, ez litzateke legez edo araudia eskuan hartuta beharrezkoa mediku bat egotea bi erizainekin etengabeko arretagune bat irekita egoteko? Ba, nire ustez, ni legeak goitiberak ez dut ezagutzen. Egia esan da, legeak zehazki zer dinon, ez daki zehazki zer dinon, baina nire ustez logikak esaten digunari, logika erabiliz, uste dut ezinbestekoa izango litzatekela, izan beharko litzatekela mediko bat beti halako zerbitzu baten egotea, duda barik. Zerbitzu horrek, larrialdi zerbitzu baten, egon behar dira, egon behar da derrigorrez lan talde bat, hor 3 pertsona normalean egoten dira, bata zelaria edo administraria, erizaina eta medikua. Eta hirurak ezinbestekoa dira, are gehiago mediku bat. Ez dakit Osakidetzak edo enpresak legearen zirrikitu batetik sartu den edo ez naiz epailea, ez dakit zehazki. Ni dudatan jartzen dut, ez dakit, ez jakintasunetik hitz egiten dut, baina ez dut uste Osakidetzak eskuak harrapatu dituenek, ez dut uste. Suposatzen du legalki zirrikituren bat egongo dela horrela izan zedin edo izan dadin, baina nire ustez gauza bat da legeak esango duena, ez dakiz esatu duen deso aski, eta beste gauza bat da logika eskatzen duena, ezta? Eta nire ustez ezinbestekoa da mediku baten presentzia momentu hor egotea. Erizain batek ezin du mediku bat ordezkatu eta ez du ordezkatu behar. Ez da bere ardura, gehiegiari zaila eskatzen, ustez. Bakoitza bere lana badauka, bere lana oso ondo markatuta, oso ondo zehaztuta dago, eta mediko baten erantzunkizuna ezin zaio erizain bati eskatu, inondik inora. Bakoitza bere lana eduki behar du, lan talde bat da, talde bezala lan egin behar dute, guztiok beharrezkoa dira, baina bakoitza bere lan zehatza badauka. Eta zentzu horretan, nire ustez zilegia ez da mediko ez egoteak. Gero, aipatu duzu, erizainei geroz eta lan ardura gehiago eskatzen dizkizuetela. Hori, apur bat, pandemiatik edo pandemian hasieratik ikusi dugu eta nabaria izan da. Zein da berez eskatzen dizkizueten gehiengo edo gehienezko lan hoiek? Eta zein izango litzateke zuek berez bete beharko zenituzketen ardurak. Ikusi dugu, nolabait iragazki bat egiteko ardura jarri dizuetela, zuek garai batean gutxienez erabaki behar zenutela nork ikusten zuen medikua eta nor zen heltzen medikuraino. Orduan, apur bat hori egitzeko, zehazki, zer da eskatzen dizuetena eta zehazki zer egin beharko zenukete zuen. Bai, nire ustez bakoitzaren lana oso zehaztuta dago. Zentzu horretan, betidanik gertaturiko gauza bat da. Beti guri egozkigun lanak edo lan jarduerak egitea tokatu zaigu. Dude gabe, bakutx. Gainera, izkutuko lan horren barrua, hainbat eta hainbat gauza egin behar izan genituen, eta agian guztiak ez ziren inkluso legalak izango, zentzu horretan. Hori beste kontu bat da, ezta? Gu egiten ditugun jardueretan, kasu batzuetan, legaltasunetik hurbil ibiltzen gara, zeren gu daukagun babes juridikoa oso eskasa da. Ez dago legedi bat gu babesten gaituena. Behartaraziak izaten gara egitera elegozkiguken
jarduera asko, eta nahi eta nahi egin behar esaten ditugu. Eta babes legal falta handia dago, zentzu horretan. Legeak oso garatzen dira, eta oso egoera berri baten aurrean gaude, baina legeak ez doaz batera. Orduan, gu batxi eskuak lotuak eta hankak ere batxutan dauzkagu. Ezin dugu diagnostiko bat egin, ezin dugu errezeta bat egin, ezin dugu tratamendu bat jarri. Orduan, protokoletatik haratago doazen tratamenduak ezin ditugu jarri. Orduan, eskuan lotuta dauzkagu, baina eskatzen diguten zera eskatzen batzutan digutenari aurre ezin diogu egin, zentzu horretan. Lehentxe komentatzen egin harira, gainera, garai baten eta lehengo egin didazun lehengo galderari erantzunez, baita ere, edo pixka bat erantzuna betetzen, komentatzen eginen, gaur egun mediku bat egon behar du zerbitzu horretan bai ala bai, ez da, larrialdi zerbitzu baten. Baina, historikoki, iratzen bali dugu, orain dela 30 urte, orain dela 20 urte, horrela zen, edez? Inoiz ez da beti mediku bat egon larrialdi zerbitzu baten. Gari baten asko zegoera larriagoan ginen, zeroen, adibidez, gaur egun urte batzuetatik onuntxa kontratatu egin zen zerbitzu bat, Osakidetza kontratatu egin zen, larrialdi zerbitzu barruan zegoena, mediku hori, atera behar ez izateko, kanpoko lana sortzen zenean, edo larrialdi bat kanpoan sortzen zenean, edo etxez-etxeko lana egin behar zenean, edo etxez-etxeko hartapen bat egin behar zenean, mediku atera ez edin, kontratatu egin zen zerbitzu bat. Eta zerbitzu pribatu bat da. Hori da, itzuliko bagina hasierara, privatizazioaren bidean dauden zerbitzu asko, horietako bat hori da. Privatizatu zen, enpresa batek kudeatzen du zerbitzu hori, eta etxez-etxeko lanak arratsaldez edo asteburutan etxeko lana egiten duena, enpresa pribatu batean dago lanean. Eta Osakidetzarako lan egiten du, enpresa pribatu baten lan egiten du. Orduan, gari baten, medikua ez zen zerbitzu hori existitzen, orduan, medikua ateratzen baldin bazen abiso bat egitera, adibidez, etxe batera, igual eukilitzake bi abiso edo 3. Igual, joaten zen abisoak egitera, eta zerbitzua medikura gabe geratzen zen igual 2 orduz. Geratzen zen erizaina eta zelaria edo administraia eta kitxo. Garai hartan, gainera, ez zegoen telefono mugikorrik, ezin existitzen, ez zegoen UCI mobilik, ambulantzia medikalizaturik ez zegoen, garai hartan ez. Gaina, Kriston Borroka izan laude igual ezarete horretxu, zure oso gaztea izango zineten. Garai hartan oso borroka handia egon zen, Laudioko herrirako zegokion ambulantzia ekar zezaten. Ez zegoen ambulantziari Laudion. Kriston Borrokan egon zen, garai hartan Luja zinegotxia, zegoen, usteot, penukeo zinegotxia zegoen garai hartan, eta Kriston Borrokak egon ziren. Ambulantze bat ekar zezaten. Ez zegoen ambulantziari Laudio orduan. Ateratzen medikua, eta mediku ere gabe garatzen ziren 2 orduz. Eta, bueno, genekin otoitxe egiten, otoitxe egiten genuen. Eta kontrakoa, asteburutan adibidez, erizaina, etxeko lana egin behar zuelako, astean zehar sortzen ziren abisoak egin behar zituelako, etxeko lana egitera ateratzen zen, eta ambulategia erizainik gabe geratzen zen, igual 3 edo 4 orduz. Orduan, larrialdi baldin bat zetorren, ez zegoen inor, medikua bakarrik geratzen zen. Orduan, egoera, beti izan da antzekoa. Ez pentsa dezagun paradisuan bizi ginela, eta alako batean infernoa etorri garela. Tamalez, maleruzki, pasaden astean gertaturiko ez beharra lasgarri horren ondorioz, alako egiturazko arazoak sortu maingaineratu direla, eta denon jabe geratu direla. Baina, izan nahi dut, hori betidaniko arazoa izan da. Ez da kontu berria, zentxo horretan, eta igual adarretatik ari nahi zuate. Ez,
Dena aipatu dugu, zuek geroz eta lan gehiago hartu behar duzuela zuen gain. Bai. Zer eragin dauka horrek, psikologikoki zuen gain, aipatu duzu ez, guk egiten du gauza batzuk Bai. ez ditugunak egin behar, eta gainera ez gaude legez guztiz babestuta. Zer, orduan, zein da eragina psikologikoki eta praktikoki lanean eta gaizoen edo Bai. erabiltzaileen aldetik. Bai, izugarria, eragina izugarria da. Nekaezina, zera ukaezina da. Ez dago dudarik. Zentzu baten, garai baten gu urtean zehar, nire buruz, bigarre plano baten egon gara, bagara kolektibo oso handi bat, oso kolektibo garrantzitsua osasun munduan, eta gu barik osasuna esen ezagutzen dugun bezala ezagutuko, esen izango ezagutzen dugun moduan, nire ustez oso kolektibo ezinbestekoa gara, osasun sistema funtziona desan, duda barik. Eta beti, hala eta guztiz beti egon gara bigarre plano baten, ezta? Pizka fokoeketatik kanpora egon gara, beti gurea izan da eskutuko lan bat, isilean egindako lan bat, gure kokapena zegoen oso zehaztuta. Eta gaur egun, halako batean, azken urte hauetan, agertu da zera lelo berri bat, oso hitz potolo bat asmatu dute, alduntxe hitza, hain zuzen ere, erizainen alduntzea, erizaintzaren alduntzea, eta horren atzean zer diskutatzen den, zehazki, ez dakigu, egia da, gure profesion, gure ogibidea, gure lan kategoria, gure langile kategoria, pixkat ahaztuta egon dela, eta protagonismo gehiago behar genuela, gainera goi aspalditik ja bagarela karrerudunak, bagara gradudunak, zen edut badaukagu prestakuntza handi bat, badaukagu trebakuntza handi bat, zen edut ondo dago alduntxea gure profesioa, ondo dago, baina kasu honetan ez dakin nire susmaz badaukat zeo zer atxean izkutatzen den horren atxean, ez da, zeren enpresaren, osakidetzaren, osasun zailaren gabeziak, gabetasunak, eskasiak, hor atxean ez diren eskutatuko eta apaindura moduan ez den erabiliko, ez da? Kasu honetan mediku falta handia dagoelako, nolabait hori propaganda egin behar zitzaion, saldu behar zuten hori, erizainak badirela gai edozein gauza egiteko. Edozein osasun zailaren barruan, edozein ardura hartzeko, eta bar, eta bar. Eta alde batetik ondo dago, baina horrek ez du esan nahi, edo ez du esan beharko mediku baten ardura hartu beharko genukenik. Inondik inora. Gu badakamoz gurea, eta gurea egin behar dugu. Gurea egiteko onena gara, oso ondo prestatuta eta trebatuta gaude. Baina ez beste kolektiboren lana egiteko. Bakoitza bere egin behar du. Orduan kasu honetan, ordezkapen edo ordezko moduan hartu gaituzte, interesatzen izaialako, baina bideo honetik ez ogaz, zentzu horretan. Aipatu duzu, erizainen alduntzea, zein da zuk sumatzen duzunagatik, erizainen kolektiboaren barruan dagoen egoera? Nire ustez egoera zentzu horretan larria da. Are gehiago pandemiatik onuntxago, ez da? Pandemiarekin ez dakit sistema ezagutzen genuen bezala ja ez dut larri biltzen ginen, zentzu askotan, behin-behinekotasuntas handia geneukan, lan baldintza txarra bat ez behin-behineko kontratu bat daukaten entzako, lan karga nahiko handia zirela, garai hartan ere bai, baina ja pandemiarekin dana estanda egin zuen. Pandemiak
estandarazi zuen, ja aurretik ja oso larri zebilen egoera bat, ezta? Eta ordutik ona, are txarrago, gabiltz, eta nire ustez, gaur egun erizain gehienak, lankargaz josita dagoz, beraiei dagozkien ardurak hartu behar dituzte, ordezkapen gutxi egoten dira, bajaldiak, gaixotasun bajak, eta bar ez dira berehala estaltzen, beti basabiltza urduritasun baten, joaten zara lanera eta ez dakizu zer tokatuko zaizun, egin behar duzu lanatik aparte, egin behar duzu beste horren falta den beste horrena, falta den beste horren arena ere bai. Orduan, badako urduritasun puntu handi bat, gero presioa asistenziala oso handia da, eta nire ustez, profesionalen artean, bai erizai, bai medikuak, bai administrarien artean, orokorrean hartuta estresa, urduritasuna, nekea, zera gura genuken tokitara ezin ailegau, orokorrean gogo betetxe maila oso eskasa da. Gaur lana oso desatsegina bihurtu da. Eta horrek badauka nire ustez oso eragin zuzena ematen dugun hartapenarekin. Kalitatearekin eta zu gustora ez pasado lanean, dena gure arteko ere harremana txartu da ere bai, esan nahi dut gure osasuna barruan lan egiten langileen kategorien arteko harremana ez da bat ere ona, zentsu batzuetan, tirabira sortzen dira, eta hori gero kanpoaldeara begira, bere eragina badauka. Balin badator, kanpotik datorren, hartapen bila datorren persona bati, igual ez txaio beharko emerosiko luken kalitatezko hartapena ematen. Dana badauka bere eragina, zentsu horretan. Eta ipatu duzu, lehen ere ez geundela paradisuan, baina orain sumatzen duzula okerrera egiteko joera bat dagoela osasun sistema publikoan, zure ustez, eta barrutik bizita zein da horren helburua, zer dago horren atzean? Bueno, nik ez dut toste badagoela alako naita bilatutako muturreko egoera bat, ez dut uste. Nire ustez ez gaitezen engaina, sistema kapitalista baten barruan mulgilduri bizi gara, horre suposatzen duenarekin, zain nahi dut. Zentzu horretan, osasun publikoa, oso garestia ateratzen da, beraien txat, ez da? Orduan, ez digute zer oparituko. Pentsa dezagun, zeo zer, historian zehar, eskubideren baten lortu egin balin bada, borrokaren bidez lortu egin dela. Inor ez dio, goitik ez digute zer inoiz ez oparitu, eta ez digute zer inoiz oparituko. Gertatzen dena, paradigma aldaketa handi bat dagoela, azken belaunaldi honetan, gu errentatatik bizitzen jarraitzen dugu. Garai batean gure aitite amamek borrokatutako, lortutako, batzutan euren bizitza jokuan jarriz, lortutako emaitzez, lortutako eskubidez, hortan jarretzen dugu bizitzen. Eta generazio edo belaunaldi berriek galdu egin dugu eta osasun munduaren barruan ere gehiago. Galdu egin dugu geneukan inoiz izan euki balin badugu, klase kontzientzia galdu egin dugu. Orduan, horrekin batera pentsa dezagun osasun publikoa
kolokan dagoela, osasun publikoa bitxia da, zen dugu sistema kapitalistaren barrua ez da herrialde kapitalista gehienetan gertatzen dena, ez du baldin basoa zemetik kanpora, herrialde gehienetan ez dago osasun publikorik. Osasun publika bada privilegio bat. Eta zuta fuego defendatu behar dugun zerbait da. Bai barrutik eta bai kanpotik defendatu behar dugu gu lanean gaudenok eta kanpoan zaudetenok. Dozein momentuan denak biltzen gara osasun publikoaren erabiltzaileak, bai? Gauetik egunera biltzen gara erabiltzailea, denok gara erabiltzailea. Denona da osasun publikoa. Eta zuta gare defenditu behar duguna, ez da? Zentzu horretan, ez dakit igual, abarretatik gari nahi joaten. Ez, baina, bueno, askotan edo batzuk, sindikatu batzuek, edo, ez, leporatzen diote Osakidetzari, nolabait osasun sistema publikoaren desegite, aurreikusitako desegite batean sartzea, baina zure ustez ez da plan bat, baizik eta, bueno, sistema beraren joera bat. Horrela balitz ez dut esango. Ez gara konturatuko. Poliki ari dira egiten. Horrela bada, nik ez dut uste. Ez dut uste horrela denik. Ez dut uste badaudo plan mafioso urdido hortik ez daki isiltasunean eta iluntasunean, ez dut uste. Baina poliki joera aruntza doa. Dudarik gabe, privatizazio maila handia dago Osakidetza barruan. Gero eta zerbitzu gehiago privatizatu egin dira. Garai baten oso bitxia izan zen orientatu asko, ez daki oroituko zaren, Iñaki Azkuna, osasun saileko konsiliaria izan zenean, berak eratu zuen termino bat, bere esatu zuen lelo bat, bazen, erderaz esango dut, Osakidetza, empresa pública de gestión privada, berak esan zuen, bai? Eta garai hartako lokatzaietatik lupetxagoetara. Bide horretatik jarraituz, bueno, gogoratu behar da, Iñaki Azkunak IMQ-ko ospitalean hor Bilbon daukana, bere estatua eta bere... Bai, hortik Osakidetzik eta zenean, IMQ-ra joan zen. Dana dago batuta. Eta gaur egun, igual agian, hemenik aurrera, konturatzen ez bagara, eta zeo zer, horren kontra egiten ez badugu, agian bihurliteke, será ente privado de gestión privada. Horren da, ente público de gestión privada, eta pasako da izatera ente privado de gestión privada. Orduan, sanitatearen, osasunaren publikotasuna kolokan dago. Nire ustez bai. Eta igual ez da, zeo zer, lehen komentatu duan bezala, zeo zer, naita egindakoa, baina joera horretarantz bagoaz. Eta joera hori aipatuta, egun hauetan, herritar askok aipatu dute, ea zentzua duen, dakigu Eusko Jaurlaritzak, osasun sailak duela urtebete, ez dut oso ondo goratzen, esango nuke urtebete, iragarri zuela Latiorron jarriko dela beste ambulatorio bat, beste eraikin bat, eta herritar askok aipatutean merezi duen eda zentzua daukan horrek, baldin eta ez badago zerbitzurik emateko barruan. Zein da zure iritzia, ez dakite barrutik jakingo duzu hobeto zein mugak dituen eraikin horrek, eta zein mugak dituen zerbitzuen aldetik. Bueno, bai, kanpotik begiratuta, ez dakit, beste bilbainada bat eman lezak, ez da? Bueno, ez dakit, nire ustez batak ez du besteak entzen, ez da? Bi arazo paraleloa dira, esan nahi dut. Alde batetik, eta pixka bat historiari pixka bat erreparatuz, gaur egun Laudioko Anbulategian, gaur egun bizi lan egiten ari garen egoitza, eraiki zen 1991, bai? Orduan garai hartan eraiki zenean, beraiek, burutsuek, goikoek, bazekiten
Laudiora torri beharko liratekela espezialitate guztiak. Bai, bazekiten, area. Horren jakinean, bazeuden, bazekiten, horrein izango zela. Hala eta guztiz bek, ez dakit ekonomizismoaren, edo ez dakit arazo bat izan zen, eraiki zen txikia. Ja, hasieran, bi solairu baino, ez jaukan eraiki bat egin zen, eraiki zen. Horren garai hartan, ja, barruan geuden batzuk, eta gure, ez dakit, gure aholku umilak eskatu zizkiguten, eta gu, pentsatu genuen, zergatik ez dute egin beste solairu bat. Bai? Garai hartan, ez zuten egin. Aukera hori galdu zen, eta egia da, gaur egun, como sardina zeldata gaude. Esan nahi dut, egoitza handiago bat behar dela. Etorri egin dira, espezialitate asko, langileria bikoiztu egin da, beste herrietatik badatoz ere bai bezero asko, ez gara kabitzen. Egia da, beste leku bat beharrezkoa zela, baina beste kontu bat da, gero, kanpotik oso polita eta handia izango den, eta barrutik oso utxik ez den egongo. Zentsu askotan, batez ere pertsonalaren aldetik, bai? Jara hori beste kontu bat da. Baina, bueno, politikoa behar zeten alako handi-mandikeri bat, alako mamotreto bat, argazki poli bat, atera alitzateko, eta 11 argazki baina gehiago seguro botatzen dituztela horren harira. Gero barruan, ondo antolatzen den, hobeto antolatzen den, herriak irabazten duen horrekin, ez dakit, ikusiko da. Baina egia da, gaur gaden egoitzan, oso leku txikia garatu zaigula, eta ez garela ondo, ez gara kabitzen egia esan da. Beste kontu bat da, ze dirutxa eraberiko duten, alako mamotreto bat eraikitzeko, bai? Eta haren merkeago egin aliteke, edo leku ez daki handi bat ez eraiki, eta bide batez, ez daki eragoinkorrago izan liteken, ez da? Jare beste kontu bat da. Eta erabil zezaketen, horretarako erabiliko duten dirua, beste gauzetarako erabil zezaketen, agian bai, baina nor daki, ez da? Nire ustez bi arazo desberdina dira, bi arazo paraleloa dira, eta bata ez luke zer ikusia bestearekin. Eta bigarren kasu horretan, esan duzu tokia berez falta dela, zerbitzuak, zein dira Laudion kritikoak diren zerbitzuak, Laudion ez, eskualdean. Zer Laudion kokatuta dago, baina eskualde osoari ematen dio zerbitzua. Zein zerbitzu falta dira zure ustez, egungo osasun sistema publikoan Laudion, eta, Laudio, kasu honetan, bada aialdea. Nire ustez, dana dira berrezkoa. Nire ustez, gure helburua izan beharko litzateke, gerotara eta gauza gehiago, Osakidetza barruan, osasun publikoaren barruan, egon zedin, egon dadin, gauza guztiak, eskatzen ez gara motx geratuko, zan nahi dut, eskatzen badugu 10 emango digute bat, emango ditu 3, baina dana eskatu beharko lidatzeke. Nire ustez, osasun publikoaren barruan dena egon beharko zen. Adibidez, hortxaduren kontuak, hori egon beharko litzateke. Baina ez, bakarrik, aginak kendu behar baldin baduzu, ja ustelduta dakuzulako, azken momentuan, ja gaixotasun bat, sortu baino lehenago, kendu ezazukete osakidetzan. Baina, enpaste bajatzeko ez, ergatik. Eta gauza guztiekin. Nire ustez, gaur egun, adibidez, igual larrien dabiltzanak, badira traumatologia guztiok, bizitzan zehar hainbat eta hainbat aldiz erabili behar dugoko, zerbitzu hori indartu beharko lirateke, dudabarik. Gero oftalmologia ere bai, oso demandatua da, eta nire ustez... Ginekologia aipatu da askotan, baina jende askok zuzenean jotzen du pribatu. Bai, hori da arazoa. Batzutan, eta
gure presidente oiari, pixkat oroituz, berak esaten zuen, cuando peor mejor. Berak esaten zuen, bai? Espainiako presidentea. Rajoy jaunak, berak esaten zuen. Cuanto peor mejor. Orduan, cuanto peor osasun publikoa, mejor osasun pribatua. Bai? Eta hori da gertatzen. Inguruko jende guztialako baten, jende guztiano, kontratatu du aseguro bat Imekun, klinika Kiron, klinika Pepito, berdin da. Beraientzat, osasun publikoa gero eta eskazagoa, osasun publikoa gero eta txarrago euki eskero, beraientzak asko sobeago da. Eta gero, bizi dira, zentsu batzuetan, osasun publikoaren bizkarrera. Beraiek, osasun publiko barik, ezin existituko. Beiek, pak kompletoa ez dute emateko gai izaten. Zu baldin bazoat, bakuntza bat egitera, klinika pribatu batera eta gauza gaizki baldin badoaz, amaitzen zara Gurutxeta ospitalean. Baldin bazoaz aurdin zaudela eta erditzera baldin bazoaz, klinika pribatu batera eta gauza gaizki baldin badoaz, eta egoera larriagotzen baldin bada, bazoaz Gurutxetako ospitalean. Orduan, bizi dira zentsu baten. Bai, eurek ere behar dutela, osasun publikoa, neurri batean. Duda bari. Neurri osoan behar dute. Beraiek gainera. Beraiek osasunak ematen dizun, eman behar dizun guztia, beraiek emango balizute, ze pagatu beharko zenuke? Ze kuota pagatu beharko zenuke? Pagatu ezina izango litzateke. Ez dago pagatzeko moduri. Osasun publika existituko ez bali, beraiek ez ziren existituko. Dudarik gabe. Edo, aberatzenentzako osasuna izango litzateke. Orduan, beste herrialde askotan gertatzen den moduan. Estatu Batuetan badago aberatzentzako osasuna eta aberatzentzako pobrenentzako osasuna. Gizarte segura, zentzu horretan, osasun publikoa bada, pobrenentzako. Eta osasun pribatua gainotxeko txako, suposatzen du guztiak ez dira oso apertsak izango. Baina, bueno, horretarako dirua eduki behar da. Da, ikusten ari gara pelikuletan. Suposatzen du ez da exagerazio bat izango, ez da? Zema familia arruinatzen diren, diru, ez dakit, dozein gaixotasun bati aurre egiteko, zeukaten guztia galdu egin dutelako. Hori da, begiratzen ari gane izpilua, nik uste dut ezetz, edo horrela pentsatu nahi dut. Baina, adi egon behar gara, arne egon behar gara, ezin gara lokartu. Ezta? Bai, enpresaren barrutik, bai, enpresaren kanpotik. Osasuna denona da. Denon ardura euki beharko luke. Bai, gu barrutik, presionatu beharko genuke. Ez dakit, lan baldintzak hobeagoak euki genitzan, eta horre suposatu luke oso kalitate handiagoko hartapena emango genukela, ez da? Eta kanpotik ere bai, biztanleri osoa, gizarte osoa, presionatu egin behar da. Antolatzen baldin badira, ez daki manifestaliak osasun publikaren defentsan, osasun publikaren aldarrikapanean, antolatzen diren manifestalietara zenba jente doa. Zenba jente doa, ez doa inor, laukatu jaten dira. Eta gero, enpresaren barruan antzeko zerbait gertatzen da. Osakidetzako langileek mobilizatzen gara, oso gutxiegi. Gaur egun osa kejatzen, bai pasilloen artean, beti da segaizki, baina gero, greba orokorra edo greba edo elkarretaratxe bat antolatzen denean, inorez du 100 euro galdu nahi. Horrela da. Galdu dugu geneukan, ez daki kontzientzia purra galdu dugu. Eta arerioak badaki. Eta ez dut uste konplot maligno bat sortzen ari dela, eta egun batetik bestera osasun publikoa
kargatu edo ezabatu nahi dutela. Ez da horrela izango. Seguro ezetz. Baina, badespada, besteak esaten duen moduan, izi. Ezta? Bueno, argi egon behar gara. Ederto, Iñaki, mil esker, diagnosi hau partekatzeagatik, barrutik, gehien bat, Laudioko ambulatoriari buruz daukasun jakintza sakon hori gurekin partekatzeagatik, eta laster arte. Eskerrik asko zuei. Arte, esker.